bai, gabon. Mouz, Zezatek dira. pentsa, Ondo. jateko, Ontxe faldu berritan. erki, Tinitxok. hori. Jateko da naire gabon, eta eskerrik asko Triku Xabi, raideatik. Bueno, azteko igual, pixke, bueno, azteko esango jau, ontxe atxu daun kantu hau, iparra izan kantu hau, oi noizkudek, 2000 eta? Hoi, Zeina, 2005 oso zehola usteit. zenbat urtein Boa, graba, fetxak indata hola, bat aklaratzen nire, askotan hola, argazkitan da beiratu inberzita, hau noizko guan da, etzekit, eta ber, horrengoa. Ba, nik usteit hori, 2005 o 6 o buelta hortan grabatu genila maketa usteiat. Bai. beste erabatea galdetute, zenbat urtein grabauan monstruosidade hau. Hor, txekit, zazpio hola usteit, genitza eskada hor bai, hori para izan da biltzen gintuan gara hartan. Erki, ostia. Bai, hoi Beharra- batxilerguan oidek, 17-18 buelta hortan, bai, oidek. Hasi noizen nitzean gitarrin. Hasi behatzi urtekin hola usteit. Zer, lehen eskuntzako 3. mailan, han eguerditan. Jesus Mai Lopetek itortzean, entzea horakitan zeruzko eskola. Eta ana zenituan, bai, behatzi urtekin, behatzi, bai. 3. mailan, hoi akorratzen dut. Vale. Eske, azkenin, ni usteat txatin etxaiatan hori zautu duzten, Mikel, baino, zan lege hau, nik etxaiatu mazan, Euskal Herri mailan, hola, lehenengo, hola, youtuber, gitarrista, hola, bai, ez? Ondala urte askota o bideu dauzkek, coverrak eta, baina, de puta madre zauek, ez? Zaiat. Bai, gara ertan dan emozien autor, jartzen txiskiren oin lotza emotezek ikustien. Baina... Ontxe, bueno, sartu dut joia txatea Ander Zubillaga, Gabon Makinaz esatei, Gabon Euride Ander. Da Aimar Metalek esateik, bueno, nola geizten nahi dan gonbidatuen kalitatea, lehengoan Nogen Legacy eta gaur Steve Vai hacendado. Ez esatei. Gero esan di fuera koñaz nire Guitar Heroa. Esan nuan Instagrameko zean, storien Guitar Heroa jarrenean da, eroa atxe gabe dala esan nuan. Oso fanatikoa ez. Zer, naholako txokaiak esatiana? Ez, gitarrana. Bai, oso saliana, bai. Bai, tope, bai. Hainbeste urte eta gero bendigene ez hau nekau, ez? Hori, ostia. Nekau bai, zea, ez, keba. Hainbeste da urtelako, etzakit, jende igual pasako zaiok, baina nik etzakit zer da, bintzat, keba. Ona, señale ona. Eta, lehen abixau diat, eta azide, irua. Dale. Ezkerrik asko azken portua, aiatzen auken, soinue jartzea, oso justu, afinaute honoi favorez gitarria. Eskerrik asko, azken portua, eskertzek. Oidek. Ez diat klabau baino, nere buru aprobau emoazoat. Jarraitu horrela, eskerrik asko azken portua, horrelako laguntzakin asko zoeto, mil eskerrenetan. Etzaian dunda egitxea, baina, ja, normalin beti galdera antzeguin azten hau da, ja pixket direin beste zegatetik azigatuk, baina... Normalin lehenengo galdetzea jaten gauzizete pixket eure buru aurkezteko da. Ikuste uste izenburun hainbeste talde daudela, kontaio pixket dire musikin munduko traiekto ise, o nundi gator, zeinaiz? Zautze zeun antzat? Ni Mikel, zarautzekunak, guen Bartzelonan nitxok, baino zarautzekuanak, eta hola, pixkat musika mundiluan hasi, aurrenengo gauzak, Zarauzko kame musika eskolan hasi nituan ikasten, solfeo eta zer gauza hori edanak, eta gitarrakin, kame musika eskola baino lehenuo, oidek. Orok eta Zarauzko herri eskolako
Eguerditako Josimai Lopetekin klasetan hasi nituen, aurrenengo aldiz, gitarrakin, gitarra espainolakin eguerditan, eta jardun nituen usteit pare bat, 3 bat urte hola, Jesusmaien klasetan, gitarra espainolakin, da, bai, 3 bat urte pasatak guztit, aurrenengo elektrika orduan hartu nila, nire Esquire gorri mitikoa, latza. Bai, eta beste pare bat urte hola ustit, Jesus Maikin jarraitu nila, baina orokita eskolan segitu barrian beretxea joten nituen klasea partikularrak jasotzea. Alumno ventaja o... Geo... Alumno pentsat bai. Eta geo, kame musika eskolan baitare pasan nituan, etzekit segido, o urten bato pare bat nere bola ibilita geo, tan alain abitzena gena bakoratzen nolaen alainena, gure gitarrako irakasliana, estigian data ebiltze ban, ez batuen Malagan biziek, etzekit ikusten nahiko eke, baina, alain hor alima hau, gabon. Bai, eta alainekin jardun nituan, etzekit, beste pare bat urte hola, gio kamen baitare, Jon Ander etorri guan, Ander Zubilak ezautikoik, Jon Ander izitxon anaia, harrekin beste urten bato usteit ibili nituala. Gero klasei jaso gabere ibili nituan, demoaldin bat, etzekit urte bato, pare bato hola. Alain esateik, Alain RG esateik, aupa, babai, ikusten nahi dek, Alain. Oidek. Apai. Bai, geon, oidek pare bat, pare bat urte hola nere bola jardun da geo, berriz gogoa sartu zidean, klasetan azteko irakaslen batekin hola pixkat era horta segitzeko, eta Donostia hasi nituen klasea partikulareta juten Jorge Gonzalezena. Eta berekin, etzakit zenbat denbora ibiliko nituen beste pare bat urte hola usteit, eta orduan, irikiguan, Donostiko San Francisco Escudero konserrateioan grado medio musika modernakua ateuan. Eta Jorge hartu ziren arreako irakasle bezala. Eta orduan, ja bere klaseka partikular gematiai utzi intzitxion, eta klasiakan bakarrikan eman guztizkin. Bueno, nik berekin jarraitu nahi nien, klasiak ematen kriston guztuan itxion Jorgekin, eta esan zitzen, zatikan ez apuntatzen konserrateio, eta nahi bolimak nerekin klasia jarraitzen da segitu, ni guain en partikular eta utzi ingoizki, eta hanengo nau, baina nerekin jarraitu nahi bolimak, proba eta presentatu bai, eta sartu alde maiz, nerekin ikasten jarraitu, eta hola aporretzatzen, grado medio atean goek. Eta, hola, Donostiko konserratioan sartu nituan, grado medio gitarra elektrikakin, eta han jarraitu nien, Jorgekin, eta hemen baita Ander Zubilak, Jerko eta hauek tare Ixak eta hauek han ibili nituan, eta hoi bukatuta geho, hola klasik eta jasoko eta hola demoda desente honauk, laren da honauk txekizen bat urte zauzko plastikozko injeziloko taller batien da hola, eta guain berriz ikastea bueltatunak, guain hori izan dit Bartzelona niokela, eta hamen gitarra ikasten segitzeiat, ez muken superiorra ateatzen musika modernakoa. Eta pixatu, gitarra munduan hori, geo klasek ematen dare ibili nau desente, hankame musika eskolan bertan, jo Ander Zubilagan Tolosako izitxo Larrañaga eskolan justu honea Bartzelona etorri aurreko urtian, kurso bat egiten, eta gero klase partikularretola ematen baita ere. Eta gero taldetan da jotzen, desente baita ere. Talde askotati moi guaiz, ez? Hemen izenburun ikusti hau bezala. Bai, tonto. Zortzi talde zaude izenburun. Por cierto, oian irutamaika gabixauzik garabi faltagoala, eta apunta hoia. Ostra, egitea, ioian. Ona, jode, bai. Iba, bai, tontot, saltza desentan
sartuta, a ber, repasuen goi, a ber, danak enako horrezen daken. Aurrenengo lan taldia, hori, iparraizea, gio, iparraizea eta garabin ibiltzen dituan baita ere, hori, oianekin da hauekin, gio Iran baita ere, eta gio berbenatan dare ibili nauk, derindotxekin, alaikikin, eta guen eganekin ibiltzen nauk, eta mutrikokon garoakin bai, eta guen, hiru urte, pare bat urte o hiru zamazkit, leizekin baita ere joten. Gaur nire proiektu principala leize... Bai, guen bai. Bueno, nire proiektu principala esatea, baina, bueno, leizek urte asko dauzken talde baek, ez? Aspalditik sortutu du, Bai, ni jaio aurreko haituk. Bai. Etzek, aurrenengo grabazioa hori debarando laskaldista hori etzek, 80 etzekitze urtekoak baino, bai. Taldiak ni baino urteak jo ezkak. Bai, ni patxik behien gitarrak utzi zinen, orduan sartu nituen. Arrezetik bere maixua ordezkatzen Patxi Carrasco, ze txikiaren mundua. Ostra, Patxi bere maixua izan aldoan, ostra, eni txekin hoi. Alamateik. Ona, abeira, bai. Bai. Eta guain bai, oidekoain gehien bat hori leizekin jotzeit, eta atezotuken berbenakin daula, baina bai, gehiena leizekin bai. Bueno, oin pixket kompozizio arloa sartzen nahi diat, baina hori haino lehenu hementziok Xuri Beltza oso saltzeruek, eta, bueno, beti galdetzitxi gola galdera xele horregatzuk, ez? Azte honetan, esateik, gabon, nik astero bezala tabernan galdera ingoiat, Bartzelonan klaruzekat, El Resolis, esateik, zeiat ezautzeken, El Resolis hori. Buah, izenakin etzekitenek izan auken, no ez? Enituan, bate, harrituko. Baina, buah, izenakin etzekit jatzein oteek. Eta ero galdetzeik, iganden zau... Resolis esan dek, ez? El Resolis, bai. El Resolis. Biztazo bat emango ziot, bai? Eta esateik gero, iganden zautzen bazkaltzeko arrano ala bordatxo. Bordatxo nahi mordua gustatzen zeiak, bai. Ni bordatxoak guanok, bai. Ondoziok. Bueno, a ver, kompozizio aspektu ontatik, etzaiat ez dara nola heldu, ze, claro, leizen imaginatzeiat, azkenin kompozauto kantu asko jotzetxukela, ez? Etzaiat, gaur egun sortze prozesuik badaon eta baldimaziok horren partea izen, nola bilalde hortatik leizekin. Bai, ni leizekin azkenengo diskua bakarrikan grabatu jat. Sartu nituan nian deriba diskua, azken aurrekoa ja indazitxon, baina patxik justu orduntxe utzizin, eta nik presentazioko jiran data bai joen izin kantuak, baina grabazioan da diskuan enian, guendikan enitxon, da enin partik hartu disko hortan, baina azkenengo ontan bai. Eta, basikamente, Felixek itizkik kantak, bai, letra guztiak toi, eta kantan, estruktura principala eta riffak eta hoi ja Felixek inda eukitzek, ja idea klaruz eskak. Eta nik nire arrakelilen batzuk sartu gula, eta gero bai, soluak, solotako esatileak eta... Solotan libertade totala guzteziak, bai, Mikel, irirutze zaikena sartu, eta betire, claro, taldian estilua eta barron derbente paranoiek egin da sartu, bere egokiak entzozer, baina bai, libertade oso usteziak lasein egiteko. Eta gehien bat hori, solotako zatila kartezkitola pixkat nik nahi egiten bezala, bai, iteko, eta gero kanta pixkat, hori, arrelito, pixkat tunea, edola iten Felixek preparatuako gozei hori, pixkat moldeatzen. Baina bai, bestela Felixek kompozizioan, bai letren eta kantan eta principalki Felixek. Orduan, eke baldimeat, betiko galderatako bat, tekela iretaldi ezertek demokrazia eta diktadura bat, esan leikeo pixket, Felixek markatzeula zea hori, ez? Felixek dirigitu, eta bueno, ez tek, inundikan inoaren diktadura taulako keba, guztiz kontrakua. Libertade guztia emateik edozer gauza proposatu, beti honeako baldin baek, ate guztik irikitaz eskak, alde hortatik angoza da,
Eta, bai. eta iparra izea zerruan, demokrazia eta la diktadura bat. Bueno, iparra izan bai, gehiago letratan data, ez, letrak, bai, peinategira bidek eta antxuzak eta ditezizkien, baina, bai, rifak eta iten hor ja bai, pixo gai honi txakala kanta nola galituko ban iten. Bai, pixkat, rockeko eta talde askotan bezala, ba, kantak, principal, ba, gitarrakin indako kanta dituk, ez, igual, bai, niko Aitorren riffak eta hartu, eta horrekin, ba, kanta inda, baino, bai, iparra izan, bai, nitxakala, ba, esango jo, komposizio edo, hola ditzu alemazioak, horrei, Ez, bai, baino, komposizio aldetikan, bai, parte handilloa, bai. normala, ez, esan nahi, azkenin taldean eta ustean ni daola pertsona bat, eo bi asko jota, komposizioen pixu gexen hartzeena. Nik, Bai, askotan bai, demokrazi, bintzat, bai. demokrazia diktadura zuntu hau pixket, hola, saltzeu bat, en plan, Bai. batzutan igual, bi pertsona, bi gitarrista talde bat egute hote jugerin da, alkarri behire eta azte egin da grazioso izate. Horret. Bai. A ber, momentu bat, Nightbota sartu diat gaur, Twitcheko txata manejatzeko, tamatik nahiko putezeme da, hola, etxaiat zein merdan, kendu diat modera isotik, baina, bai, txata pixkat naziziok, eta etxaiat nola kendu Bai, momentu bost. hontan. Asi, favorez, emoji asko ez jarri, etzio gustatzen da, bale? Sin más. Orduan, gaur egun, sortzeako orduan lehizekin, azkeneko diskontako parte hartueken prozesu pixket, neu, danai galdetu zoten gauze batek, sin más, galderak prozesu nola dan. Hau igual, kompositore principalak erantzun berkozian, baina hig erantzun eure taldeanetan pentsatzen, eo nagaldimak talde bakoitzatik, zera, esan lehikeik. Lehenengo harmonixe ala melodixe. Ni guzti lehizen kasuan, azkenengo indinontan, gehiago letretan da ziokela pentsauta, Vale. bai, gehien bat, melodien baino gehioren letran da mensajian. Zera, Letrak musiki baino lehenugo jondituk? bai. Felixen kasuan ala izatek. Beak bere letrak eta bere historiak eta oi lantzei gehiena, eta gero bezetana atzetik, pixkat, hori horren laguntza bezala, baino zean gauza principala kantan letrak dituk, bai. Vale, ostia, Eta adibidez, bai? esan. Bai, baina igual nire kasuan ni naukela jardun nola baina letrak eta iten nik bai, gehiago riff aldetik handa hola joet, igual eozer ideo bai grabatu iteakuan, zeozer riff gustatzen zeiaken o riff o zeozer trukon bat o zeozer nola sonatzekin gustatzen zeiakena hartu eta pixkat hoi desarrollatzen junda, horren bai nire kasuan pixkat hortik hasita. Ibai hasta izela Gero konpletatzen. riffetatik, ez, orduan. Bai, riff bat, o igual, o esan deken igual melodia bat, o etzekit, zeo zer, hola gauza txiki bat, nola sonatzeken gustatzen zeiakena, eta gero ba hori atzetikan horrek berdiken guztia betetzen juten. Lokalin ala etxin, lantze usta. Bueno, lehizen kasun etxetik ikarriko txik gauzen lokalea imaginatzeiat, ez? Justu momentu hontan nola Bartzelonan nire eta haiek zarautzen zeuken, ba, betikoz era ziero aldauta zeka, guain niamen etxian itxok. Eta azkenengo disko grabatzeko adibidez indi jau, ez du dira ni oso gutxi, azte santuan, azte santuan uste egun pare bat hola egon nitu, eta gero kurso bukaeran, ekaina bukara alden hola junituan, baino faltaituan gauza batzuk, o igual zeozer zuzentzea, edo faltauan zeozer sartzea gola, baino bestelanik hemen etxetikan grabatu izkit, diskon gatu dituken gitarran da pistak da, grabatu izkitat lineak, eta gero oian teknikoak linea horiek bere pluginetatik pasata, da hola, ez di hau han bertan ampliakin eta olain. Kuriosua. Kaldortatik jo, oain benta joi, nahiz eta ni amene onta berekan,
baziokela iteko aukera ere. Eta azkeneko disko olen diau. Baina bestela guain arte, lokalen, bai. Ik euk eure gauzek eta sortzeako ordun, arrif bat, eo zerratatzeako ordun, pentsatzek harmoni funtzionalin, pentsatzek melodi batetxeak orduan, eo arpegi batetxeak orduan, hemen novena maior bat sartu gozoat, akorde maior normal bat egin berrin, ba, maxite bat, olako bilatzetu olako gauzek, gauze asko Bai, esan batzutan ditxeat, bai. baino, txeiat. Bai, segun ze estilotako gauzaiten nahi izen, ba, bai. Asko, batzutan gertatzen zaiak, igual, esan dekena, akorde bat, ba, hori, etzek izan tentsiokin da, hori estudiatzen nahi naukela edo pixkat soinu mota horrekin, azteiz gauzak probatzen, eta igual aurkitzek ez zer, ostra, latza, igual, berez, holan, ire betiko gauzak eta jotzen, ba, jotzia okurritiko ez ditzaiken gauzak, eta pixkat zeamatik, ez? Rarua, ez tekela oso egokila bezala, baino, askotan baita ere aurkitu txikiat oso gauza guapuak, ba igual, ariketa gutza dituken gauzetatikan. Arduta, ostra, ba, amengo jiru hau, o amengo, etzekize, akorde mota hau, arpegio hau, latzaek. Eta aurkitu txikiat, ba, igual, olako, gero igual kanta bat iteko lagundu ziaken, edo kanta bat izaten bukatuien arranke batzuk eta hola. Eta, bai, batzutan pentsatzaiat, esatekena, ba, igual, naizta gero igual kintak bakarikan izango dituken, geldituko ditukena, baina ni, bai, hainok pentsatzen, gero, igual, horren gainetik antzertzekaten jotzia, eta holako nire pajamental horiek, bai. Gexema galdetzen nian, jode, aipau dituk irakasle pile bat, urte asko egon naiz ikasten, kontserbatoziotik pasau baiz, orduan, askotan, berez musiki jotzen ikisteo, ez daukek, nola esan, jode, ja pizi juntzitek, ze hostia esan behar nian, tio. Joder, onja gaina ez zite etorriko, ez que, kauet, dios. A ver, etzekin ja. Bueno, bai, sin más, irakasle askotatik pasau baizela gauze asko jasoko bala, ez irakasle baitzetik orduan, duel, hori nola, hori notatzek irakasle asko eukitzik lagundu ikela igual, ba, estilo geixo eta irikitzea olako zehose. Bai, asko. Bai, nire kasuan mentzat, desente aporratxatu duten zoze izan dek, hori gauza horiek eta ikastia eta hola, baino. Igual, etzekit hori guan galdetu nahi guan, edo igual etorritzen eburun, aber, zozer musika iteko orduan, aber, berdeken edo hobeto deken, igual, gauza horiek jakitia, o ez, o etzekit hortik antzitxien... Aztu zitekena, esan dek, aztu zitekena. Bai. Usteat duala, esan nahi nean, teori musikala ez tekela gauze obligatozio bat musiki sortzeko, esan nahi, igarture gitarra bat eta eozer, eta esan nahi hau, por inertzia, osea, eta, ez? Baina igual egixe bat teori pixket, nozixo pixke hauke genin, ba, ja igual adibidez, ba, nik inizen diat, ez, ba, nahi kantu bat frigionen, ez? Orduan azten hau, ba, nizertzaiat, ba, lehenengo grado mayor hori sartzezoa, diarrena, zea, menorra justu segidan, zera, olako gauzekin, zera, datu hoxeko informazio hori burun eukitzik agar laguntze aldiken kantua sortzeak orduan, ez ba, nahiak kantu batein Lidion, o nahiak kantu batein Superlocrion. Bai. Hori denak azkenian erramientak, rekursoak ditu, gero irezkoan zeukenak, ba, erabilio ez, baina, bai, nire kasuan bintzat laguntza ziago, laguntza bat dek nire ustez. Baina ez dek beharrezkoa etzaiak iruditzen. Esan dekena, bueno, eta evidentzi bat, ikasi ez diken jendiak behitzak ze gauza guapuak iteitxiken. Horrek ja demostratzeik beharrezkoa ez dekela. Baina, nahi, aparte, asko gustatzen zeiakela, gauza frikada hori denak
eta harmonia, eta eskalak, eta zeak, hori, kriston pilak gustatzen zaiak, eta bai, erabiltzeit, eta esan dekena, igual, kantoa nahi ditin, o zehozer, hori, kolore lidioko zehozer, eta jakitia hori nola itia zekaten, eta bai, hori, bai, laguntzen ziak, eta bai, mordoa gustatzen ziak, gauza horietan saltzatzen ibiltzia, bai. Ze iritzia hau. Niretzako laguntza batek, bai. Netzate bai egiz esan, eta irutu zitek jakitie pixket ondo tala beti. Bai, bueno, Danian bezala, ez, musika dekelako, gauzak jakitia eta hori beti honeako dekela usteit, bai. Eta horrek ez dikela, igual tipikoeken komentarioa ez, eske hoi, hainbeste teoriak indatazeak gero, galdu bitek freskura eta zeta. Nere ustez, etzekak, inungo. Elike izan berko, elike errelazio, mota hortako relazioik euki berko. Dek, etzekit, freskura. Igual, etzekit hori esan dit, hitzo jo okertu zaiak elako, baina igual, imaginazak, igual, euskeraz hitzeiteko, bai, igual, iztek jaten oso bokalduari jo aberatzata baldin baka asko kontrolatzekena, horrek ez di, nire usaz behintzat, gauza interesantiak esatia ebitauko edo izatezkotan nire ustez, igual aukera gehiago emangoik, bai, esan eken hau beto espresatzeko, dana dalako, eta nik uste musikara emandare, antzeko zeo zer dekela, ez? Ze iritzia hau. Azkenean rekurtsuak dituk, eta, bai, beste gabe, baina azkenean berdekenaek, hori, pixka gustua edo eta beste dena erraminteak bakarrikan dituk, eta erraminteakin bakarrikan ez aldin bakak idea hon bat ezin dek, ez in. Bai, adibidez nahi askotan hori pasatzen zitek, ez? Nik teknikamente zehose defenditzen nahu, baina sormen aldetik kosta hori zitek, ideiak iguel bat zeuzkea, baina gero ideia hortatik kantua tatatzie dekauze bat, igueldek neuk ez dagoetelako, habilidade hori, o momentu hontan etzigela bartetzen, o txaiat. Galetornean, ze iritzi daugen solfeu batik. Solfeu, ondo, zatzezak. Buah. Nei, ez. Eske, inoi ez. Irakurtzen... Ja, etzekit inoitz, baina nire zaku urtakoan auk. Bai, enago bat ezali, baina igual enago zalia egiria zen ziaro eskazan aukelako, irakurtzen da bai idazten da hola, behin etziot dedikatu hola denbora asko horrei. Eta nire puntu flakotako batek, uste gitarristan arten tipikoak. Neri ere bai, rockeko gitarrista, horreko munduko gitarristan arten esango jo, ez? Bintzat tipikoak entzio zerrek, eta niri ere estek salgu ez behin matalde hortatikan. Eta nik zekiten gutxilaren irakurtzen idazen da solfeoko partia, ez dit asko aprobetxau. Harmonian da partia eta hori bai, hori kriston utila itezaiak, baina solfeo, igual partitura datartu eta zeitun, jotzeko irakurritakua, jotzeko eta kapaza izateko habilidade ikuitzi eta horri itzionik nik iteizkiten gauzetako probetxo ateatzen. Gero klasetan data askotan igual, emate zute partituta eta venga, jotzea eta igual jendiak, igual beste instrumentatok jendiak igual, saxofonistak, pianistak da, jartzeok da, joitei eta jazta, ez? Hoi nire kristona irutzen zaiak, eta aldortatik ama hori kriston inberila emateziak, baina nik inberritenaek etxea jun, eta irakurtzen hori, bazekit, baina inberritenaek jun, eta estudiatu, eta punto. Eta aldortatik solfeon zati horrei nik nire kasu homentzat etziot utilidade asko ikan eman.
eta ez dituzte emango zioten ikan egilea zen. Baina gero bai oso ondo tortzeken nahi, igual beste musiko batzu ditan, nahi ekenian igual ja indako zozer, eman igual irakurtzen data ohituta zeuken jendiai, o igual kanta baten arreglo espezifiko prepatzeko, nahit aizien sekziota hau itia, bienok hau itia, hori papelien da nola jartzaken eta hori jakitia ere bai kriston ondo ziok. Itekoa, emate jo jendiai, eta gero igual ensaiatzeko gelditzako ja jendiak Bazakik, ez? Ja. ikzerneaken eta ja bai, bazeki, juteiz, eta zeitun, pi, pa, pum, earki. Aldortetik ane bai, latzaek. Bai. Informazio txiste bat, etxe erratxute hogegen, dekela, nola etxek pianista batek jotzi usteko? Balda itxiztia. Usteit da, ez? Partituriek kendu, da, gitarrista batek jarri. Alaek, Ba, teknikin atalea sartu batxu, da, hauek nik usteat asko gozauko jaula, bai nik eta bai txatego jendik. Lelo da bain, lelo galderi zen oidek, rutina ibal daukek, praktika rutina bat segitze guan. Leno asko zekello, guain egire esan, hainbeste klas eta hainbeste lan entrega eta zekuitzeko, urrengo eguneako zekatena nola da iten noten hau, eta etzekatola egunero orduntatik ordunta, hau ingo gita hola. Aldortatikan, uain bertan, etzekat olako rutina, fundamentuzko rutinaik, ez, baina, leno, hori, jorkakin eta ikasten ninen, garai hortan bai, askoz gehiago dedikatzen ditu gala, hori, igual, hori, teknikan praktikara, ez? Hor, taka, pixkat, zango ju, instrumentuakin gimnasia hori itea, ez? Bai, guain asko, leno desente. Baina, un momentu ontan ez, guain gehiago, repertorioa ikasin, eta letzak izan, baina, gauza teknikoak, hola, hainbeste ez, leno baino kutsillo, bai, askoze kutsillo gizan. Ez, hola izan berko lekalako, baina guen modu hortan inak funtzionatzen. Bai, neuke izan gehixo txiugio nien, baina askotan, eske, pixket perezi matei bat batzutan, ez? Segun ze, askotan, etzaiat, eskalak gora beraz, arpegixuk gora bera ibili baino, askoz nazio backing track, mi menor, da, pentatonika a muerte jo eta kitxo, ez? Bai, izango iak, bai, oio, ez. Alaren, nik, etzaiak hain, ez zirik hainbesteko pereza hau ematen berez, jarduten euken taka, baita ere gustatzaiak hor, hortako segun inolako izene bai horrek asko iteik, ibali maiz hor pixkat ambiziozu hau mejortatzen dit, me cago en la puta, etzaiak gertetzen ire uruakin pikeo ibaldi makaken era hortako tipo baldi maiz, baldi maiz, eske ininberdiztelako, gordon, ke ba. Vale. Ze teknika gustatzen zatxik, jotzeko ordun? Ze teknika ibiltzetu gola asko? Ze teknika, ze zanek, igual, o tapinain, o txekize harmonikoakin, da olako gauza horiek. Ingleseko izena dauzkeben gauzek. Oidek. Bukatzeituken horiek, ez? Horiek. Bai, tapinak, eta olako flipada horiek, eta bai, kriston zalian, olako zu artifizia da, gitarrakin botatzeko txoak hori denak iteko, bai. Da, gero, ni asko baitare ligauakin asko jotze dit baitare. Legatua. Alternakin eta baino gehiago bai pixkat, ni ligauerako hortan komoduo ibiltzen hauk. Hori zerdek, Satrianin deje bat? Satriani utzi deje hori, o? Nei ala gutzi zide? Igual, arreke tope guztizera hortako tipua dek, eta ne oso fan handi jan hauk, Satrianina, tope. Eta txakit pixkat beha handikan bere kantak ikasten eta hor hainbeste jarrutatikan, igual hortikan
zekaten pixka tendentzia hori hartuta, baina alaren ikusteit, erresago intzaiak lanei, era horta jotzia, ba igual letzakit, inbul mazien olako beste gitarra batzuk, igual gehiago, tiki, pu alterna eta erabiltzeien era hortako jotzeko modu zeketenek, baina hoi gehiago kostatze zeiak, eta orduan igual pixkat, horrek emateiziak, nahi komodo egite zeiak elako, azkenian askoz gehioiten bukatzaitez. Neurire personalki iruditu zitek errezo dara legatu eki, etxea txatin dauden gitarristak izangoen, baina, joder, iruditu zitek ixe eta nontzat izin berdula errezo, azkenin logiki edegez, alternate picking on bat emateko berdeen sinkronizazioa, eo kolpe bat eman da pietzakin etxie bakarrik, nik uste errezo dala ez, legatu, Ben, Manes Etxebarrik esateik, iri Zack Wild gustatzen zaik, xo. Bai, ez, gustatu gabe, hoxe ez. Alternate pickingen erreia. Latza. Eta Eta zakualde ikitiskiken harmoniko horiek vibrato kriston exagerauak eta olako zehoien adere ni oso zalian, bai. Aimarre esateik, ez eskatzeko lehen esan diago hori, praktika rutinin galderiatik esateik, mortalek behar dugu hori, baina ez eskatu Messiri berrize futboleko fundamento basikoak errepikatzeko. Zizateki. Zateik, ezkerreko eskuak Orozabel, eskubikoa Lil Wayne. Alde, cabrón. Legatu batik, kabroia. Ez, baina... Tapina ipaudek, eta ni tapinen oso fana nauk, nire esperientzi pertsonal bezala kontatzeat, nik gitarri jotzen hasi nitxean ota bat urtegin, da gau, ni zutarren izton fanan itxian, da zutarra hasi nitxean gitarri jotzen, da hori jotak, erautzi ziztean jotaken hasierako mitiko tiriri, hori eta holako zeak, hori ban maietzin, eta buelta honitxean udan, solua, gitarra espainola bat egin tapineaino ikisitea. Tapine barne ikisin itxoan, uda hortan. Bai, Benetan. Hostia. Teknikamente... Emani joan, egura, orduan, Teknikamente iguel, nian klabatzen, gaina espainolan da zea, baina nik ikustu anatxoan horrein, orduan, tapinen etzat, teknika favoritun galder hortan, nik tapine zaunik, aunque oin iguel zuipikin ere gustatzen zitek, tapine zaunik. Eta entrevista hauetan, ziok test bat, dekela tapinaren testa. Así que, a ver, zerrekin harritze gaiuken. Ja, gitarra pixketa hitze gorduek. Ia, bai. Bai, eta bolako... Chapo bat! Bai, nire oso zalian, bolako flipado ze horiek egiteko da, bai. Esango jat, oinarte nik uste tapin guapo asko ikusi ditxeu elkarrizketa hauetan. Oinarte nik uste top 1 under zubila gazoala, Satrianin Midnight jozian, kabroiek. Bai. Hostia, pabelloiek oso altutziek, Txapo, brutala izendek. Eta Aimarre esateik behar dula Heroes of the Sun dego tapina mesedez, txikitan ez dakit zematetan ikusi nuen coverra. Eta baita esateik mesedez teo ezekarri horrelako jendea lotara negarra ez da humila uta joan behar naiz. Isileko nahi.
Zekit, akordatuko nauken, baina bai hori saiatu nituan, ateatzen, Angran Heroes onzan hori, oso latzaek egia zan. Ah. Garbiko zen bat. Nola guane... Saiaten guanak, a ber... Holako oso zer. Estilo hortako zeo zerruan, guen nauk akortzen oso nola luan, baina bai, oso latzaek, bai, hori pixka, esaten guana, Anderre jotzezin, igual, Midnight eta estiloa, pixka, garbilan, akordiak eta pixka estilo horta, bai. Bakik Midnight jotzen? Bani txakin. Ahora akordatzen nauken ahora. Hortik. Holako zer bala uste. Tecno. Total. Holako oso zer, bai. Paketo bukera ere guapo, hola. Bukara oso txungua, bai. Hor, azkar sartze guanin hori. Bai, nahi, a ber, pixkan, eska oso latzaek, bai. Bai, holako oso zer. Bai, horiek. Eta hori atu da hostia jezian. Bai, gero. Gero, amabixen. Hori. Bai. Txatin esan dietan egu iguela pentsatzen egin txean. Aber, akordatzen hauken, 5 segundu beranduo procede a tocarlo sin fallos. En plan... Bai, fallo batzuk egin ditu, baina arregotzen nahi ala, iztio. Puta madre, gaudek, ba. Bai. Guain... Esan. Esan. Justo torri zeiak... Garabi taldean, pixkat jotzako eragontan ingenian kanta bat, bai? Oian hor balimazio fijo hoi pentsatzen aioala, bai? Oidek, nora ezean izena zin kanta olako... Ez da huelea... Bai. Hola. Wow.
hor lidi joan eta leheno esan dekain mobila eta adibidez parte hori nian, boa, hemen pixkat, zera, o frigioko hor bigarrengo gradu, zera horita, adibidez hori inin, batzutan igual, teorien da bate pentsatu gabe eskual movimentu gutzakin, ondo sonatzeiken rip bat, hartu eta horrekin kanta bat, iten bukau zaken bezala, ba, aldrebez, akorde mota hau, soniu mota hori sartu nahi numeren da, aber nola galditzeken da, hori da, pixkat teorian pentsatzen, hor, sol menorren zio kantata, hor, la bemol maior bat sartuko eta hor bilatu niskin posizioetan, aber nun nituan da horitak, eta, buaa, latza sonatzeik, eta, bai, pixkat, aldrebez, hau adibidez, ripori, beste norantzakoan atea eta ziok, bai, horren horretik, komposizio aldetik atan, nola iteitu gauza eta, etxekat, erabat, etxekitu gauza batzuk, erabate ateatze iskit, beste prozesu erabat diferente batea, baina azken nian dek, nola sonatzeiken, gustatzeiken zozer bilatzeko bide bat bestia hartutare, gustatzeiken zozer lortzia. Eskaukoiat, geroaren hazi-eziageko zolilu jotzeko, da, kontu edek nik hau ilegal jotzea dela. Honen bideoa, ingarinan konfinamenduan. Bai. Eske, bideo hortan ikasi nian. Bideo hori ikusi nian behin, da petxoren, kantua bola en plan, zailo guala petzatzen nian, evidentemente parte hori oso zaileek. Baina, joizak lehengo ireera, eta gero nik jokoiat, nik etxeaten ilegalitatea. Zatek, biri, parte hori. Hostia, es que kistona hori, ba nik etxeat, iko laiek. Bai, más o menos, baina... Nik etxeat... ja, beste... Ligatukin. Ja. Jodi bai... Iru sokotan. En plan, jodi bai Gorosabel, zaila ekin nahi baina nik erresartuko aiat. Ostia, zutarren zalia aiz, ez? Hori gero sartuko atu guztukin gexo, baina ikustek, ez? Ire zeatakoak Aitor Gorosabel dala. Bai, amengo zelan artean, bai. Tope. Gio bitxen gai pixek gexo zutarreatik, baina. Zateik, Gorosabelek horrela egiten du txuloana egiteko. Oire baldi, Porque puede, Hori. Sonidoako zeibiltzek. Direktotako. Ja, era bat aldaudi hau temia. Un soinu sartu bat jubisket. Bai. Uain komedia digatikan kenperrak hain jotzen. Ze nola viajatuta egin behar izateiten, eske katxarrako zen dizkidat, moitu. Orduan, uain bertan kenperraken, bai. Bai... Ez da itxatzakat, zera pedalerakoa, eta eman, bi kable maira eta ariazta eske. Ja, asko zera. Kristona, hola... Uain momentu altan, bai. Eta pedaleraik eta orduan ez da gibiltzen, ez? Uain ez, baina ibil izan dizkidat, bai. Bai, amplila... Iparra izan garaitan da, pibi bat nitxakan, Triple X pibi jana. Eta... Iru kanal zitxazkan, garbila. Eta gero bidizazio bat, krontxeru, uan beste seguntze amplitako distorzio jaikain bataino gehiago, eta gero beste bat, zitxakana, estilo bertako ampliak, da horren niten garbila, eta gero kanal bakoitzak volumen master independente bat zitxakan, ritmiketako kruntzeko
soinu jartzen da gero solotako pixkat volumen altuagoan, besti erabiltzen. Horrekin, gero zean itxakan baita ere. Pod XT, zean, gorri mitikoi, baki Osea, gaintzik zen momentu bat, babarrun estiloko... Zebaldakako. Hau! Oitakoa, XT nitxakan nik, baino bai, oitakoa. Eta horrekin delay pixkat jartzen nitxion soletako. Bai, Nik hau, efektuan lateotikan. erosine baino, ja, Bai, oitakoa. soinu hau pixek gaur eguneago kutre gehatzek, ez? Etxegat dize... Bai. Nahiko... Bueno, hoi zea erabiltzen dian. Efektuntza Soinua bakarrik. amplikoa, baina delaya horrekin, enitxakan pedalik eta ezerre, eta aparatuan delaya erabiltzen dian, bai, solotako. Garbixea, distortzizuz aparte, eta delay hori beste efektoik euki berdik ire soinu, koruse, franjarra, beste zoz hartzexok. Garbitan txoruza nola galditzeken desente gustatzen zeiak, bai, nik normalen erabiltzen, jat, txoruza garbitako. Eta nik basikamente solotako delay puntu horrekin gustatzen zeiak, eta bai, garbilak igual txoruz puntillo horrekin, baina igual ni jo txizkiten repertorio oitako garbi mota oitako, igual garbi nahiko kristalino zea oitako, Eta... Ez dit... bizak, nola, lehizen azkenengo diskon fondoko gitarra batzuk eta oktabaka eta grabota zeuken, oktaba horia hain aukera biltzen aurrenengo aldiz, guain kantauetako zati batzutako. Baina bestela ritmiketako distortzioa eta solotako beste bat, pixka, igual, medio geixiokin, da pixka soniu goxioak nola, baino bi distortzio eta garbi bat. Ez dit gehiago erabiltzen. Oin galdera xelebre batzu zeztek, baina nahi gustatzen ziztek. Gitarra ona ampli txarrakin, ala gitarra txarra ampli honakin. Ja. Zerdek naxo. Ze ustek obio izen lehigela. Nire ustez resultatu askoz obia lortzak amplia ona baldimaek, eta edozen gitarra zar entxufauta, kriston gitarra pepinazua hor ampli eskaz batea bialutare horrek txatarra hotza, latza, ateatzeik. Nire ala iritzen zaiak. Neire bai, baina hemen egon de jendie esan duna gitarra ona ubi dala behintzet ez du lau desafinauko, bueno, hor ja gauze asko zartzen jo, gitarra txarra zer dan, baina... Ja, claro. Baina, hola, sonidua, hola... Nire usez behintzat, soinu obia, amplia txarra ez baldin baek behintzat, nire ustez, ni garbi zekat. Bai. Agarren jendik esateik, komentazio batzu zaudek, adibidez, Ander Zubilak esateik, kontatu zure Squirean historia, eta Aimarrek esateik, lehengon esanun modura, Mikel gehi Hello Kitty gitarrakin, eta ni Kemper batekin, baino soinu hobea ateako luke. Eta, ze pasau omen Squireakin, a ber, interesatu zitei. Etzeket justu zein noteken esan nahikoken historia, baino... Ez que, Mati Antxone esateik, Ander, Squire horrekin... Trastiagatik anola esateiko. Ja, ez que izan, Bai, gitarra horrek ikusi iztiken bastarrik, etzekit batzioken. Bai. Bueno, guain ditiko ziu, Squire-etaz gehatzekena. Ez que, oidek nire aurrenengo gitarra elektrikua, eta, pena, zarautzen zizkat, hori danak ez da hemen erakusteko baino. Horrei, hainbeste jotan, illa, esango jo, ja fretless hau, ala. Trastek, baino, ja diapasoian azpitik zitxaskan, ja, barroak, esango jo. Da, horren,
trastiak aldatzia baziok, etzekiz, eta, bai, latzai baldatu ingozizkio, de puta madre, bale. Zenbat diru? Eskin, etzekit, Ale. ez, Zeuek, zeuek. bai, bazio, kendu teskio, eta gero berria jarri teskio, eta jazta, eta, puta madre, aldau itezizkio, bai. Hartu geniskin trastezar batzuk, jarri geniskin, matxinekin. Matin egola baitaren desente saltzerua, bai, gitarrak ajustatzen, o igual pastillak aldatzen, elektronika aldetikan eta tipo oso finak hortan da, beak laguntzaziak olako zozer inei denetan beti, eta jarri genizizkion trastiak, eta azta izkotzen da, bai, zebani, hamen trastien partez, hola, kutsillo batzuk eukitzia, ozela, zinuan joi, hola ite guan da, odolai, eta, bai, eta, por culo hartzea, hola, ezin dek, eta, limatu itek eta jazat, bai, kakaztara, ez genin potrekik hori ondo jartzeko. Azkenean zein, Ebaietik edo zekenin mastil txino bat, etzekit, 20 euro ze balio zin da, jarri, pun, atorrin jau, eta, de puta madre, gelitze guani. Eta jazta, horrekin zioki. Bai. Eta gero, pastillak aldatu genizkion, bai, pastillak aldauta, zezkan. Markan izena nola hoan egena, GFS o H o GH, etze, golako sigla bantzu ditun, etze, matine galdetu joki baltxatian behar jakin goik. Ezken gola markak eta modeluak eta olako gozetan, enauk, ila bat enteatzen egia zen, bai. Eta zea, dituk, puentekoa jarri genitxion douliak enoitakoa, baina simpleen tamaina zezkak, oitakoa, bi rail bezalako oitakoa, jarri eta, ja ezuan akoplatzen, etzekiz eta, jazta, kriston gitarra, Ander Zubilak esatik GHS eta Mati Antxonek GFS. Zeiat, behatzen hartin ez bai aklaratzen ematen. Beste galdera... Bai, etzekit, bai, oitako bat. Beste galdera bat, engoiat. Galdera haure kuriosu egalar nundi hartatzeken. Beste bietz bat eukitzie posible izango baldin mauan, nun da zeatik? Ostra, a ber, holako ez zerran, ez diat, baino pentsatu baino... Hombre, gitarra jotziai buruz erantzotia nahi baldean bako, orduan, nik ezkerreko eskuan aukeratuko nik beste ibiatz bat eukitzia zen. Nik egiria esan, igual, klasikoko gauzak taula ez izkit apenas kontrolatzen da jore oso gutxi jote izkiat. Eta nik nire kasuan bai, ezkerreko eskun jarriko nik beste ibiatz bat, eta zein... Etzekit beste bigarrengo, hirugarrengo bihatzen estilokon bat, etzekit olako zer igual ondoterko zatzen, etzekit, ezke jarra botaiak mantxei. Galderak ahorroio, baina, bueno, erantzun politik eman izan ditxik beste batzutan, Bai, seguro. Toni, pixkat behan du ator, kompozizioan partia ja pasau dira, oin teknikak nahi gaitu, baina, bueno, bakik hemendik aste bete eta pikoa iokoia YouTubea eta bakik. Vale, kostatzen zeiken teknika bat, teknika bat ezatekela, teknika hau igual kontrolatzekela, baina kostatu itezaikela, ezatekela, espezialmente zaila gau. Nire kasuan igual, esan ditena, nik bihatzakin data ez dit baina hainbeste praktikatu, eta igual finger pickineko eta gauza diretak, hori igual kostatze aldetikan, igual nahi gehiena kostatzen ziak gauzak ondo iteko bintzat, bai. Igual akustikakin eta arpegio guapuak eta jotzeko pixka, bai. Igual arpegio munduko gauzak, eskuko teknika horiek ditu igual nik... Joitzak pixet? Eta nahi ikezo bat hau, en plan, lehenengo ire debilidadik ezkau da jotzeko ezkau. Bolako... Etzekit, baina gero, esan dira, benten ikuste ditu igual akustikakin eta hola, elegante indako gauzak eta, ni hori, enok baina
jarrire igual hori praktikatzen da askota hola, eta ez holako gozat egiten huendikan etxekila esan Azkenin ondo. beste gitarri oso zabalaek, musiki oso zabalaek, eta bueno, beste leku batzutetik geixo sartu aizela, ez? No? Bai, ni bai. Basiok lehizen, egon naizen edozein taldetan, así que hainbeste taldetan egon naiz imaginatzeat bat baino gexogik goitukera. Basiok parteik, en plan, aiz kontzertun kantu jotzen da, ja petxatzen aiz, ostia, basitorrek partie, basitorrek ja mentalki preparatzen aiz, kostatzen egen partei gola baukek, adibidez, solon bat, riffen bat. Bai, askotan igual, lista eta ikusit, me cago en la puto, kanto hitzekin noiztik ez di, jo, ostro, eta igual, ahi aizazen jotzen da, ja pentsatzen, no, parte hori nola, eta hor, mentalki pixkat mini ensaio bat bezala egiten hor, buru horrek, belartik ankia botatzen, bai, pentsat eskiat hor, bazet horrek parte hori, bai, holako momentu horiek, bai, ikutu eskiat. Baina, ni geixo nitxik teknikoki komplikau edan zehoze, ez, igual, ez aizelako akordatzen baizik eta, igual, txagia, zuipa dauke, gora bera, txagia ze, garbi berdekena, olako parte batetik egin nitxean, eta evidentemente jotzi nahiat. Men danona horrin sufri berdek. Igual guendikan, nola, igual berria dituken lehizen kantak, eta igual guendikan etzezkat, hain mamauta, eta igual, etxekit, igual imparable, eta igual olako kantetan hor, desente, solo, guztai, bai, diskoko solo luzien ere beha izangoek, eta, bai, horko parte batzuta jotzeko eta, bai, igual, hoi izangoek igual, etxekit, kostatu igual, etxekit gehienak kostatzen zeiaken etakoen izangoeken, baina, bai, pixkat, konzentrazio estra puntu bat eskatzen zieken horietako bentsat, bai, hori bentsat, bai. Vale, gauza tengo jau, bueno, ez, ondi beste pare galdera falta ziztek, eta gero gusto personalakin sartu batu. Atalau pixket bukatzeko, bueno, haure egizan, ez galdera nahiko desordenatu zuzke. Desastras. Bueno. Horren, jun galdetzen da. Bai. Ze taldekin batea jotzi nahiko duke. En plan, rollo, talde batekin jotzen telonero bezala, eta hor ba, festival baten, edo behintzet, hori, beste talde, ze taldekin nahiko duke kontzertu baten bateo esperientzi hori duki. Desente, zabek igual hola guztiak kontzertzen tali, baina nizertzakit. Igual nik izan fanan nekalako, eske zen zen, igual, ACDC o Iron Maiden hauetako batzukin igual holako festival batien edo jotzea, kriston latza, bai. Holako, zean talde batekin batea jotzea, bai. Bai, harri izango ba, no? Bai, beti ilusio puntu hori, ez, hor, wow. Bai. Eta zein dek gitarrekin ikasi guan leheo kantua, akordatzeo aldi maiz? Ostra, etzekit baino o John Brown o oitakon bat, bai. Bai, ala uste jarre. Oitakon, bai, John Brown, indio txiki bat. Oitakon bat, bai. Etzekit justu zein izango ba, baina, bai, oitakon bat. Esateik, Aibar Metalek egan gehi Iron Maiden San Mamez ustaiak emezortziak. Hilatzai! La hostia, saldiaz, saldiaz ya utzita zio, zea horrei atzogen beste grazi. Baina, la hostia izangoan saldiaz Bruce Dickinsoni en plan, ni guioño agudo kantatzeit! Etzekit, ze pasako banolako situazio baten, ze honek zikaken harrika, guk eukiko ju baino, harrek, belia zekake. Saldia ze esate gala. Bai. Gauza tengo jau, gusto personalain sartu horretik, ni zerbeza baten bilen itxik. Hemen entreteniko aldi jendi pixket favorez. Hoizak zehose. Vale, pixkat, jotzen, nengo akorden?
Hora irituan. Oindala, pare bat minutu buelta una, baina hemen ikustu da initxean behire, hostia. Vale. Era, kente hau. Bueno, segi horretik pare gauze. Lehenengo hemen ikusten uste, ze tasa bialdu zieken iriri erautzi baiat. Ore eSportzeuk tasa personalizaba bialdu ziagan, eta bueno, mendik topa nahiat ore esportzeatik. Baina, batxe iri eskertu nahiat, etortzie gaurko gitarrezketa. Iri, gometeatzatik, ani. Pixket, ez nago gozo emotibo jarriko, baina ondala 2 urte justu gaur, kotxin asiente bat eguinean. Eta ileso hartenean, ileso totalmente, baina kotxi nola geldigoan ikusitie, berriz jaso nitxean zentzaexo horregin ez. Eta, ostia, benetan posten atxik 2 urte behan du, Euskal Herrio gitarra makina bat elkarrezketatzen egotia. Eta, sin maz, topa bizixeatik, zuen etxetan zehozeo zuen topa etxego, baino, haupa zuek, topa. Topa. I lasai. Bueno, Aimarre esateik, Mikel, talde baten sartu behar zinean jotzea, ondo ikusten zaitut, etorkizun handia dakazu gitarran, nik taldetxo daukat, nun betizuk klubeko coverrak jotzen ditugun. Ustet, gitarra ritmika sekundario bezala minutu batzuk izango zenitula. Hori zertziak, pixkat rintintinagin, betizuk klubeko kanta jotzen badakik, osea. Iba, berbenakin betizun kantatare joizkilat, Lokaleko biotiko, ez? Bizo, oire, bai, eta nola, gora, eta, bai, oiek egin dizkilat, bai. Baitare.
Bueno, Ikerrek esateik, Mikelek 5 minutun kristonak jo, eta lehenengo gauza Teo bere taza erakusten, bere aurpegi daukan taza, en fin, la fama. Tío, calla, momentu oso politxek intentau diatela, en plan, cago, tío, Iker, es que, cago, la hostia. Hau de gau. Venga, gusto pertsonala izartu bat juk. Vale. Talde favoritua. Ba, ACDC, bai. Bai, Deskubritu nitenetik latza. Baina, dudai gabe erantzun dek, pum, ACDC. Bai, bai. Vale, Kulo vale. hartzea, bai. Diska favoritua? Disko favoritua, igual, jo esateren indestremezt izango ekola, disko bezala favoritua, bai, igual, bai. Ja, Latza. Joe Satriani ipodea, pentsadia Surfing with the Alien esango gala, ez lehengo gola disko zea, baino... Nik nahi jat, nahi destremez gustatzen zaiak asko, bai. Zek, bai, kantak, eta nola sonatze iken, da, bai, latza irute zaiak, bai. Bai. Eta kanta favorito bat? Kanta favoritua, etzekat, hola, igual, hola, hau, etzekat dudaik. Holako kantaikan favoritua, etzekat. Etzekat erantzuna berez, galdera horrentzako. Nola bat aipauko guana, bat baino aipau nahi batzuk, o etzak etortzen ino. Bai, baina hori, lista infinito batek azkenean, ez favoritua, igual ACT esan ditela, igual Thunderstruck, eta goiak, jatagola hiliak, hola jartzez isikiatek, ez da. A ver, joizak Thunderstruck. Latza. Bai. Kamairu. Oio naban. Eta Aimarrek esan duen bezala, mortalak hau eskugabe jotzen deu, Hammerron pulo fakarrik. Baina, ik original jotzek, ez? Berez, originala piktinekin dek, ez? Bai. Ala sonatzen behintzat, eta... Bai, bideoklipen hola... Eta jendiak usteik hola ekala baino, ez. Entzutek eta hoi hola jotzen. Antzematek, ez? Zea da hola, pikine hola. Tonalidade favoritua? Usteit la menor, bai. Bai, ala esango nik, horri biltzen hau jata zuak gotatzen. Zehoz espezifikoatik, eo... Igual hortzezkaten flipadak eta zea trulio oitako, igual gehienak hortzezkat, eta oituena hor netxiok. Eta, bai, mi menorre, la menor eta mi menorre, bai. Bai, igual gero, dena zenek, igual ligauan eta zea askotan. Olakon flipada horiek da diteko, eta igual errexena netzako otonu horietan dituko, bai. Vale. Nik adibidez beti Tomaior esateat, nola alterazioek ez dauken, errezoek. Pentsatzen jartze baldin manauk dominante sekunda xuta, olao movida jartotan ja, dotik asko zerrezoek egan aurratik, ni neukto esango niki, baina egixek geho, kitxerri jotzeak orduan, mi menorreo pentatonika hori bakarri jotzea, hola? Bai, gitarrakin jotzeko behintzat, nire ustez do maiorren zoze polita jotzea zaila hauek, igual mi menorreko hor bote egiten zea. Nota parrazta hoi baino, mi menorren gitarrakin, niretzako asko zerrexoek jotzea, do maiorren baino. Bai. Eta, generalian, oitu netxek igual hasi
pentatonika menorrakin o aseitiolako, igual tonalidad menorreta, maiorreta baino. Emateik igual do maior da, errexo izango okela, ez? Ta itzeki ze menor, nizetzekit. Baino, nertzako bentsat, nik asoz gehiago joitelako edo, etzekit, berez errexego edo, baina igual instrumentuagatikan... Instrumentu behake horra Ba, emate hau. bai, nik uste jat, baietz, pixkat. Ota, igual, estilo hoietako gauzak jotze bale maiteko behintzat, A ber, ze musikokin ingouke ire ametzetako taldia, rollo Dream Team bat. Zein musikokin... Nahi degen aukera uleikak, Ja. nahi degena. Buah. Ez que zarte galentik, igual ja, igual idolo iteko lako, lehen ezen igual, Satrienekin txekizitia, o txekizinekin zeitia, igual, Steve Vai, igual, motartako gitarra izan. Etzekit, hori, o bestela olako jendia zaparte, uniz ertzekit, baitare, igual ezaguna ditukenak, baina baitare kriston kraka dituken olako jendik, niz ertzekit, Ander Zulaika, David Gorospe eta hauekin joitela baitare, baina, eske, hoiekin baitare hola zehoze latzaitia, oso latzaek nire ustez baitare, bai. Vale. Esateik Aimarrek G3 Live Zarautz 2008, Joe Satriani, Steve Vai, Ander Zubillaga eta Mikel Azkano. Bai, latzai! Jode, ni jungo nitxan ikustea. Brutala. Ze kalibre biltzek, sokatan? Ni gehiena 10-40, bai. Etzekit gitarra danak horrekin zezkaten, baino... Eta ze marka? Igual baten bat, dadari joak, erabiltzizkiat. Bai, zekat beste kaja ogoita bosteko juego oitako kaja ondiak hartzizkit, eta... Igual baten batzekat 11-50 etzekizet, hola igual grabe afinautako gitarran baten, baina, bestela bai, 10-40 erabiltzizkit, bai. Afinazio ezberdinetan dauzka gitarra ezberdinek? Ila denak mi estandarren zezkat, usteit bat mi bemolen zekatela, eta... Ez dira, dudatzekat, ren afinauta zekaten, osua tono bat jatxita, o seigarrengo soka bakarrekan zekaten jatxita. Baina, bai bat zekatola zoze garabio jarrita, baina zarautzen zekat, da espaldi ez dizkit oikin jota, ez zekit nola zezkaten. Baina, bestela min jotzeit, zango beti, bai. Eta Uen mentzat bai. Eta ze pua erabiltzaitu? Gehienak hauek, mitikon Dunlop berdiak. Dituk 0,88 milimetro jartzik. Bai, gehien hauek eta biltzizkit, bai. Gero igual, garbiko gozak eta igual akusiketan da jotzeko finak erabiltzizkit. Baina bestela elektrikakin jotzeko, bai, gila erabat berde hauek, Dunlopen berde hauek. Ikusteko faltazaken kontzertu bat? Morduak guzteko zitzean, ez da gitarrista, baina Gianni, pianista batek, pianista griego bat, hoi guztua ikon zurri, bai. Horren kontzertu bat. Ja, fuiste? Internetako zehozek fallatuik. Juntza igula. Menizatuko nuke hau gitarra jotzen, baina nik uste ja ez dala... Bueltatu alde? Buelta baiz. Bai, bale. Listo. Ia, bai, agontatzeik etxek izan pasako ban. Bale, etxek nun moztuko ban orduan, egin zan galdetzen haber ze kontzertu ikustian gustatuko litzeken, o falta zeiak ematola pendiente zekaten. Hori, Gianni, aipaudek. Esatenin... hori artea jaudek. Bai, hori mordua gustatuko zetzen. Hori atxu dio. Vale, eta ze artista berpiztu gauga?
ACDC Malcolmekin berriz justo asko ikusiko nizkike ba, hola esate baldin baiak. Etzekit, eske asko zeuen, etzekit. Stevie Ray Vaughan, etzekit eta, ba. Eske, Hendrix. bai. Beare. Nik hola, gezurra emateko nio, ez dit hola beine Hendrix hola tope haitu, igual, tipikoak ez, bai, Hendrix tope mamauta eukitzia ez hola, igual gitarra jotzeiken bateko, nik hainbeste, egile zen, ez, eta, baino, joe, oire, behintzat, merezi ikenetako bat, dudik gabe, hoi behintzat, dudik gabe, bai, joe. Horiek gabe, etzekit gaur ze jotzen nengo gehituan, baina uen jotzen egitukena behintzat, seguru ez. Men, Eddie Van Halen aipatzei be, Alaine eta Imarrek. Zango, nik egaina uen dela gutxi jondekela Eddie Van Halen, Bai, nik behan dikan mamautako zenbat truko ditxen guen. Oiek da, eske Van Halen dituk, eske zenek esatia, bai. Bai. Totala. Ametzetao gitarra bat, eta oin galdetu oso bat Ander, galdetzen nahi digena. Lelo, ire ametzetao gitarra bat baukek. Zaukena eta nahiko bukena auki. Etzekatu igual... igual kontzertuak indata bezala zanek bat, falta zaiaken gitarra bat hori sentitze egiten bat, eski hau nahi dit. Olako, uen bertan, ezekat, geho igual kriston kapretxuak ekuitezkete igual ikusita, zelatzaek, nahi dit. Hori bai, baina bat hola garbitzekatena, igual, aspalditik hau nahi dit. Olako ikan uen bertan etzekat. Andoni, Gary Moore, Randy Rhoads, Dimebag, Brian May eta Tom Scholz, edo dena delakoa, Brian May etzio gilda, ez? Ni ez naukentea behintzat gildanik. Ja. Uste de berpiz... Nire naukenteatu behintzat espero diat, ez? Nik uste ez baldimak aurril, espero ez. Ja. Eta Aimarre galdetzeik, Ibanez Pia berriak ala Classic Jam. Etzezkat, prauta... Haben, bizan, justo hori galdetzekela. Kaso gehi esan, hau bazekan. Ieba! Bai. Baina entxufatu ingo eta tamar parkulo. Hauen dios. Oinarte neiko inbiri ez gau genean, nire jotzeo erikin, da oin honein inbiri xomar aldio, me cago en la puta. Sí, botar. Ieba. Hone. Bai, estilo ontako gitarrak emorde guztatzkiak, puente mobiliak inatare marzianadak eta itekotare, latza dituk, bai. Puente horrekin ze moduz emateaiz, afinatzeako orduan da, sokak aldatzeako orduan da. Bere lan ematei, baino... Ja, horreire hartu zio, trukilu bat, bai, ondo, baina, hasieran... Eta... Puendala gutxi jarri da berriz operatiboz, benetan kiston perezi matezik zu gixen asuntu. Baina, egixe, geho, olau eta llego palankikin, guapo hasi. Bai. Bere bentejak eta bere desbentajak, eskak, bai, danak bezala baino. Hoi izatekela, nik, aurrenengo gitarra puente mobiliakin eukininen, ustenin gaizki zitxola. Nahi, sonatzen jarriko. Bendinak taiteakoan, soko bat aiztira, eta bestiak desafina hoteituan, bestiak jatxiteituan konpensatzeko, ustenin hori etzila inber, evidentemente, eta gaizki zitxola, eta erosinin denda jonituan. Esata, eske, puentia izorrauta zekatze, behizak, hola, eituzak, soka bat jotzeit, eta beste bat aiztiratzeiten nian, desafinatu iteko hori, beira. Guendala gutxi erosia, no sé qué mierda, no sé qué, arreglatu inberka, eta tipo hola... Vale, a ver, pentsatzen, jode, kizako nahi nola esplikatuko ziren nahi, puta ideik ez dakak, Bai, jode, orduan, pixkat, puente mota honeken nola funtzionan zeiken ikasi arte, bai, hasieran, jode, estek nire ustez behintzat, aurrenengo gitarra bat elegitzeko orduan igual elekzio ona puente mobileko gitarra bat hartzia, bai.
zen buru haustiak bakarrikan Matias Eskak, nire ustez, bai. Bai. Gio ja, jazta baino, azteko, nik uste puente fijua zekaken edo zenekin askoz hobeto moldatzekala edo zein, bai, afinatzeko, ajustatzeko, zertako, askoz errexo, bai. Bere komplejidade izauek. Zateik, Aimarrek Steve Baien zehoze jotzeko, jake gitarri hor daudean. Ostra, a ber. Bueno, nik berez, hauen kantakola ikasita hainbestere ez ezkit, gero ez ezkit igual, jotzeko igual frase motak da, olako soinu motak da, hola, bai, ateatea, baina, kanta hau, hola ez ezkit, asko, itia zekatanek, bai, igual parte bat, riffen bat, hola. Bai, nahegena, egunagena. Hau da. Bai, hori eta, bai, oso... Riff hori morduak gustatzen zeian, gaina hori, disko hori hartu ninen, nahiko gauza paranoikuak eta zeskak esti baiek, eta riff hori, nahiko, esango nik, la sol darre horrekin bere zean barruan nahiko jarrokerua bolan da, haitu ninen, latza, bai, kanta horrekin tope motiba honituan, bai, eraktik Nightmares nola izan iken, bai, latza. Eta gero mitikoak, ez? Nola eken berez, etzakit, Vale. Baina... Aimarrek Tender Surrender eskatzeik. Hori atean ilan, bai, hori leno... Bueno, nire berzio baina panitxakin, oen, berriz ikasi merko nike, kanta baitzen neke baino... Ja. Akordatzen nola eke. Oso guapo zio kanta hori, Hori kristonek, dinamika batzekak, aztek suabezu eta pixkanaka hilotzen jutek, baina jata topeaino. Eta gero berriz... Berriz... Parte hoidek, kristona hor topetikan, beraino... Nola iteken... Bai, kristona. Latza, Bai, kristona. Nire hiliakola jartzen zizkiak, Ba, gero, askotan igual jendiak asko esate igual, Steve bai egatik eta olako, zera, biri eta gola bakarrik handakotzat. Nire ustez, keba, ditu gitarrakin, instrumentuakin, hori, itzein bezala iteie, ez... Beste nivel jotzeko beste era bat, bai. Nei asko gustatzen zaizkiak estil hortako gitarrista horiek, espresibidade hoi, etzekizet, eta askotan jotzizkie, igual hain tipikuak ez dituken gauzak, ez? Igual askotan, holako zakta, rockeko disko guztitan zioko hori zartuta, baina igual beste fraseo mota batzuta igual bendin arraruak, eta etzekize, holako igual slideak, beti orain barrian aldre bezitia eta holako batzuk asko erabiltzizkie jende honek eta nahi mordo gustatzaileak. Igual nota berdina traste bat azpitikan edo holako ze horiek eta oso, latza dituk. Eta jende honek olako mierda horiek mordua esplotatzizki eta unai bintzat asko gustatzeiak. Eta gero palankakin iteizkien hori edanak eta olako.
etzekit, hainbeste gauza paranoiko zeuek, zera, barra puta honekin iti hori, kristonek, bai. Alaik. Ander, Bai. ontxe bota osoat galderik, la resistencia ikusi iki aldago, inoiz ikusi aldek. Ja. Sonatzeik. Ni la resistencia, nik telebista ez dit ikusten. Vale. Bueno, sin más, la resistencia, baina bakik zer dan, la resistencia. Bai. Vale. Baina ez dira ikusten, Vale, hortzio kaldera bat, bronkano ketxezio gena bere zea da nahi, bere konbidatu da nahi, eta zenbat diru dauke ben bankugo kontun. Nik kaldera hori kopiau diat, baina ekarri da pixket gure zea. Orduan, nire galderiek, momentu hontan, zenbat gitarra dauzkek, eta zenbat paudek gitarra hosetanak eguitzia. Eta nahiat gitarrak banan-banan Ostra, ezaiztek, favorez. Azkenian astakei puta bat izango, bai. A ber. Buah. Arraziko nauk. Esquire-a, gakordatzen zenbat balioko zinarrek, oso gutxi. Posteun bat, bota bat txeo. Bueno, lareu. Ez, arrek ez. Iru. Bueno, claro, orduan pesetak zituen, baino... Etzakit, baino oso merke oitako ze batuan. Eta... A ber, zezkat. Hola... Bai, estrato estilo hori, Esquire-a, eta gero estrato kastere mexikano bat, 300 eurotan segunda manon hartu nilan hori. Gero... A ber, Iban ezetan zezkat. Iparra izan eta orduan nire gitarra principala buena, RG 550 edo usteitu gala modelua. Eta, eske prezioak da nago akordatzen zen. Baina hori hori 1000 bueltan zitxuela usteit, erosinen momentuan. Gero, 3 Ibanez RG zeskat. Hori, gero beroaldi oitako baten erosinin beste bat, zean. Haure latzak, eske bauan, holako egite izkit, bai. Osea, deklarazioa itea jo nituan, da, kobratzea hartzen zitzaian. eta, Donostin pasatzenok musikal 72 eskaparatik, eta, latza, eta hartu nien, porkulo hartzea, bai. Hola hartu nien, baina merki eguan, etzakitze RG guan, baina gama bajutako bat, ez ban RG pepino itako bat. Eta gio beste RG bat, baita ere, 550 dekena, baina etzakit ze urtetako, zarretako, aurrenetako bat, hamen, maztilean atzek aldi eta pixkat, bai, diferente zeskak. Eta oire, 300 bat eurotan ahola erosin nin, segunda manon. Nik, bai, desente segunda manon erosiz, berriak baino gehiago. Eta... PRS Custom 24 bate bazekat, eharra, hori baita ere. Eharra, bai. Gio, hau, hau, gio, lespol hauen erlabiten lespol hori, estandarraek. Hau zenbaten? Etxekit 1000 eta zenbatuan, segunda manon baita ere, hartu nirean. Gero beste lespol bat baita ere bazekat, R9 bat, berreta meretziko redizio reizu edo oitako bat. Bai gehiago kostatzen, baita ere segunda manon, baina bai desente garezi erosen ilan. A ber... Nire galduna kontu galduta, Dabe, hila, bota... Nire bai, guain hainok, zarauzko gela imaginatzen hainok, eta visualizatzen, gitarra hau. Hemen akustika bate bazekat, Harley Benton bat, hau. Harley Bentona, Bai. Ander Zobellagan rekomendazioa, eta, bai, hause. Eta, Plugin... Kriston guztuan itxeko honekin. Plugin V, esate txatetik. Hori, bai. Hori, momentun ire main gitarretako bat hori ez? Plugin V ibiltzek askotan, ez? Bai, leizekin hori erabiltzeit, bai, leizeko erabiltzen gitarra principala hori dek. Zeak, Epiphone Plugin V-a, Judas Priesten jotzeiken Richie Faulkner edo horren signaturia. Eta, latza, de puta merziok. Pastilea emergiek zeskak.
Beha ekartzi, eta kuston guzton, itxok. Eta hola, distorsiokin eta riff kaniroak ta jotzeko ondoena sonatzen zeken gitarra oidek. Eta jende asko pentsatzeko, baino Epifona, pues, hartzak eta horrek sonatzeko. Ondoena, bai, latzaek, oso latzaek gitarroi. Bai, eta gero, I- amabizokako akustika baten bazekat, Vale. oire latzaek, hola, kriston txorusakin bezala, kriston espazioa hartzik, estereon bezala sonatzik, holako sokak airian zezkateken akordeoitako bat jotzeek, edo zein eskin iztezik, zoze hor... Edo... Holako zozer jotzek eta... Bai, kriston latzaek atetziken txoruz estileko soinuei, bai. Esate baita Gibson txinua ahaztu zaik. Ui, latza, bai. Beste Les Paul bat eba zekatola. Kustoma eta bezalakoa. Mitiko gorosabelen... Zean, gorreia. Bai. Ba, estetika hortako gizonen kopia bezala, txinua. Oire, etxekit, kriston merke, etxekit, nondikan. Bai, holako mierda batetikan tipo batei erosten txion, eta latzaek. Da holakotan, pixkat hasieran galdatu jakena, gitarra txarra eta ampliona, o aldrebez, nik horrekin joite. Ta jendiak, vaya guitarrón, cómo suena, esa lleve Santani. Ez que horretik gane, esate ja, dio. Jakingo baua, ez? Bai. Es que, claro, Bai, es que horretik gane, esate ja. Es que, momentu baten, hau, compartir pantalla hain goiat, Aimarrek bialdudik foto bat Mikel bere etxean. Da, momentu baten compartir goiat pantalla ikustek, ez? Vale, a ver. Ona. Ez, egiria esan, bai, gitarra desentez ezka, eske pasatze ekanek, jendiak asko ite igual, gitarra asko eukiskik, baina igual, iteik, bat saldu, eta gero beste bat erosi, eta hola, aldatzen da joteituk. Ba, eske ni kriston pena emateziak, ni gitarra bat erabilitena eta hola, saltziak, eske, pena gehiagin emateziak, eta... Nire olako nau. Ez ditxet iaina akumulau, baina neuke hemen nire etxaiat, nola hotze, baina nire ekipue baso bat hemen. A lo tonto post elektrika, hostia. Ja zenbaki xeiku. Bai. Eta oindala gutxi arte... Ez azkenian... Ez, oindala gutxi arte nitxoan probetxu ikatatzen, ze basikamente gitarra hau ibiltzeat, Chapmana, Ghost Freta, eta oin jain diatenaek, hau mi estandar, hau mi bemol estandar, abajun hau bakoitzea afinazio baten jartzen, hortara behintzet erabilit etxeat ez tartin behin, bestela... Bai, joe. Bai, hortako kriston ondo, zio gitarra batan edo ikutzia, jore, afinazio desberdinak eta eukiel izateko eta bai, hori eharraek, bai. Eta esaten nina, azkenian, niretzako behintzat, gitarra bat azkenian zehozer oso personala bihurtzek eta bakoitzak bere historia, zekak horrekin, etzekit nune hona izta, etzekit zeindek, eta etzek... Bai, gitarra bakoitzak irekin batea, ire bizian parte bat hortzekak, ni etzaiak atatzen hartu eta, saldu ingoit, diru bat atzeko etxekit zertako. Nik ez. Nei pasatzen zitek, ni akordatzen hau ze teknika, ze ikisi diaten bezala. Beira. Ikizan degena, hemen egon hau gara emanean, neri de geixo, pikine gitarra hontan ikasi nean. Tipo horta pentsatzea geixo. Orduan peni matezik, nola salduko japanik hainbeste ordu sartu zizkoaten gitarra bat, ez? Bai, ez da, bai. Gusto pertsonalan zehau pixket amaitzen juteo, da ja alotonto ise 2 ordu itxikizketan, así que ya lazte txapain bergoi hau. Amabik amar gutxi, mek? Bai, amabixek berandunez txapain goi hau. Post gitarrista favorito, internazionalki, eta post Euskal Herri mailan, eskau gotxeat. Ostra, ara galete jako entxe. Hola internazionalak, bai, hasiko no... Nere ustez,
bueno, niretzako, hola, gitarrista, solista bezala bintzat, Joe Satriani dek igual, nahi, hola, bai, gustu aldetik gehiena gustatzen zaiakena, eta baita ere, igual, gehiena influitu ziakena, o, bai, ikasteko motibatzen, o, zea, eta egiten, bai, nahi, motivazio ondila, beak emantziak. Gero, esti bai baita ere, pixkat, gainean, eske, illa esango horik paka bat bezala ditu, nola, askotan elkarrekin da jotzei eta azteiz baten gauzak Bai. entzuten da bilatzen da hola, eta azkenean zeitun bestian gauzak aitzen da bukatzek. Gero, pixkat, nire batxilergo garaiko zea hortan, orduan hasi nitu hori, tope. Steve Vai, Joe Satriani, gero, G3-eko gitarrista hauek danak, esate bateko, orduan deskurritu nizkin, zera, jende hauta mundu eta horko, bai, Inbull Malmsteen da hauek, eta jende asko esateik, eske, nazkatu iteziet, emorezien, baino, oire bazkak, baino, gustaure mordua gustatzen zeiak, eta kanta latzak, zeskak, baina, latzak, Bai. batek ez dik bestia kentzen ere, bai. Geo, G3-ekoak danak, illa danako, John Petrucci tare, bai, horren gauzako, etzaiek, hainbeste gustatzen, igual, bere musika, kanta askok eta, askok bai, baina hola, danea, hartu ezkeo, ez dago, favorito oitakoa, igual, hain aurrian jarriko nikenanik nire podimuian. Baina, bai, bere gauza askore bai, mordua gustatzen zizkiak. Eta, gero igual, hain esredero ez dituken jende betatik, bai igual, rockeru edo blueseago eta jondez igual Bonamassa eta hauek bai, mordua gustatzen zizkiak. Bai, igual, bai, pixkat, bluesean gerturatzen, baina bluesean oso estilo rockero horrekin jotako blues hori, ez? Bai, oire Bonamassa mordua gustatzen zeiak, bai, jotzeko oran, beren, sonidua, eta... Txatin ez eta Paul Gilbert eta Eric Johnson, aipatzen txia. Baita ere, bai. Paul Gilberten... Zera, gauza desente... Arrapa bizkoak. Bai. De hecho, leheno esan ditena, zera, leiten kanta berritako baten, Paul Gilberten fraseo tikan ikasitako zeak da zartu eskiriat. Asko zea iteskik. Arpegioak igual soka salto... String eskipinea, bai. Oidek, eta estilo hortako zeak da... Ez hor, Imparablen soluan batziok zati bat. Olako ze horiek eta... Olako gauza egiten ikasinin hori bai, Paul Gilberten gauza gateatzen. Eta gero igual estilo ontako fraseuek da hor. Olakoak da... Bai, Paul Gilberte bai... Desente mamatu iten tipoa, deko aitare, bai. Eta Eric Johnsonena, latzaek. Bai, zezatek? Ez, Eric, itzein. Bai, Eric Johnson bai, iruzezeiak latza, ez, urrengua. Oso jotzeko modu desberdinak, baina... Ze sonido, jotzikenak ze ondo sonatzeiken. Kriston tonu ez hauek. Kristona, elegante jotzia oidek. Zekiz, nik hori, deskorritinen hori, G3-eko bideotatik handata. Eta, hor, 98ko Manhattan kantan, direkto hortako, aitzek eta, eske, latza. Eta, bai, tonu hori, ez... Eske, hain ondo sonatzen ziok, sonidua, eta ez... Etzakit, igual bestiak jotzezkien gauzek igual asko, igual gehiago dituk askotan. Igual begitatik sartzetuk entzea flipadak,
olakoak, baina hori, ondo sonatzeien gauza horiek, eta, sartu, akorde bat, ze ondo sartu eken, o igual, etzekit, hor, de puta madre indako bendin elegante bat, osea, oitako, bai, olako zaktan Eri Johnsonek, elegante gotzik, bai. Zamernean, ikuste Satriani arro daola, zeineat ikustek daola Satriani arruo irakasle bezala, Steve Baiatik o Kirk Hammeteatik? Nik usteiat, Steve Baiatik egongo ekela. Ni nire kasuan, bi horiek nire ikasleak izango dituen kasu hipotetik hortan, ni ala egongo nituen, bintzat. Nire bai. Pentsatzeiat, bai. Euskaldune baltazatxi. Oidek, Euskaldunetan, a ber, hola, bote pronton, etxeskiak, hola, kriston, lista etortzen, interesin noletan, bai, geho azen hau pentsatzen da, hau, baina, askoten izatu, galdetzek, bota, etzekit. Baina, igual, azteko, Gorosabel bea, hemen, claro, hola, gustatzen joken, estilo metalero hauetan data, referente bat, dek, ez? Amengo estilotako Euskal Herriko tipo bat, duik gabe Gorosabel. Guztiai, zein dugu biek, Hammet o Gorosabel? Noi desentek gustatzen zeiak Gorosabelen jotzeko modua Kirk Hammetena, baina nik Kirk Hammetek izan, etzaiak gustatzen nola sonatzeiken tipuak, etzekit. Este estiloa, bai, hola, bai, igual trasero gixe batzutan, baina, zimaz... Ez dit esan nahi zea, estilo aldatik anak, gero, hoi jadek, gusto personalak, kantak eta riffak egiteko, bai, inguzki gauza guapotori, baina, gehiago ejekutatzeko modua, etzaiak, nola sonatu arazteiken hainbeste gustatzen, ez... Atakie, igual... Artut, etzekit, eta igual, bibratzeko modua, tal, ez dik nire ustez, igual beste batzuk bezala, itzeiten ahituken bezalako, fluideza horrekin, elegantzi puntu horrekin sonatzen, jotzeikena. Eta ez esan nahi, gauza, zaleagoa jotzia edo errexagoa, ez, nola jotzekena, nola sonatzeiken, ondo sonatzeiken, nahi etziak inoiz, puntu agradable hori entzun da, beharra, dios, hori eman. Baina hori ja bakoitzan gusto personala ditu, baina nahi Kirk Hammetek benietziak puntu hori, horien. Euskal Herri mailan nola izen batzu eso? Oidek, a ber, azpeitiarra, uste desteka azpeitiarra, baina, ekaitz Garmendia beak eme. Ekaitz Garmendia. Latza, nola jotzik, dios. Oindik etzeugat lotuta, baina posible de, gemendi gilabete pare batea, Ekaitz Garmendia etortzi gitarrizketa. Beira. Intentau gehiat. Latza. Hori. Hortziok asuntua. Bai, latza baitare, hola estilo metalerotan da jotzen, elegante jotzen. Borja Mintegia eta hori, ze gauza salvaje dik hori, bai, kristona, eske salvaja da bat. Salvaja da, bai, Borja Mintegia dek. Kristona, eske etzekin, no? Eskedek. Latza, bai. Oie, gola pixkat, hola etortzizkia bolote pronton, igual pixkat, hori, estilo metalerotan da hola. Eta gero, eon hainbeste jende ziok, elegante jotzeikena, eske, etzeki jata ber, zen esangoit. Gero igual, nizatzkin Michel Duko eta hauek tare, eske, bai, latzak. Eta gero, asko baitare, irekin egon dituken, eta hor, txaten, saltzetan dituken, jendezkore, igual, ez autizkitenak da, bai, Ander, Aimar, da, Erik Deza, eta Jerko eta hauek denak dara, eske, latza, Erikekin ikasten nilan, Donostin, han Jorgekin eta, bai, kurso berdinen ibiltzen gituen, eta,
latza, bai, Erik oso makinazioa, bai, tope. Eta, esan dizkin bestiak tare, handerrek tare bai, handerrek, latzi tixkik, fingerpikina eta mordo gustatzen zaiok, eta, hemengo Tommy Manuel dek, eske, latza, bai. Alaek. Latza. Osea, Bai. bazauke hauet, Iker Piriz behare, igual hola blusata jotzen datare, handerekin tolosako edelako etorri zeiak, Iker Pirizek, ere bai, nola jotzeken bai, mordua gustatzen zeiak, bai. Beti ikusiten bakoitzeko, bai, oso ondo zonatzik nire ustez, bai. ezautze Andoni Ollokiegi, Bai. txatin. Eta Bai. eta ezautzeek Mateo Mancuso, italianua, pietzain jotzeik. Adibidez, Paul Gilberten Scarified, Razerrexen Scarified, Bai. pietzain jotzeik. Ni izateat Andoni Ollokiegi... Betxekat ikusita, emango ziot biztazua. Betxuizak, Mateo Mancuso, Mankua. Andoni Ollokiegi dek Euskal Herriko Mateo Mancuso, ze Andoni Ollokiegi puega de jotzeik. Orduan, zinaz. Bai. Beste konparaketa osota bat eñaz. Ona. Ritxikotzen da horiek da bezala gata. Jende asko zio gozo, hori... Bai, eske, bai. Ta, igual tope zentratuko dituk, igual estilo pixkat rock o metalego mundu gortan, baino... Eske... Ni adibidez Zio, jendia latza, jarra. Fusio desente haitzen nahi nago azken aldixen, adibidez, zeat, Sean Lane etxea dezautzeken. Bai. Nahi Sean Lane irutuzitek. Metaletik nahiko kanpoa ziok, baino tipo horrek jotze zian, bezala. Bai. Jota, fusioneko gitarrak, niztatzek edo Scott Henderson, Mike Stern da segolako jende hori, eske... Timmons da hauek ere. Andy Timmons, Andy Timmonsen sonidua ere asko gustatzen zaiak, bai, latza. Lasai, irakurri hau, eta nire asmua, ontxeia bukatzen jungo atuk, eta azkeneko improvisazio bixo batean goia una, tegixe egitxetie bixok, así que, favorez, Ander, egon lasai, irakurri hau. Twitchen zigo aukera bat, dekela nire kanalin denbora asko egote baldi maiz, puntuk akumulatzen juteaiz, eta nik punto hoxekin zauzkeat jarritia rekompensa batzuk bezala. Adibidez, rekompensa hoxetan zaude, etzai azemat puntuatik, improvisazioa begixe egitxitea, adibidez, etzai azemat puntuatik, gitarra alderantziz Iker, ezai kabroi eizen, begixe egitxitea baldi mai hau, ez diau gitarra alderantziz joko, zezke, begixe egitxeren eikula neukiko jau horrekin. Así que eure burui bueltaizkok sentimuk, bala? Ona. A ber, nik hemen ja amaitzen juteko normalin etxe jatena pixket euskal musikin egoeria, euskal estenin egoeriatik itzen. Orduan, etzakiat, zuek lehizekin igual pixkat geixo estadu mailara behire zaudete igual gaur egunaz. Euskal Herri maila berta baino. Igual gure zirkuitua ez Euskal Herriko zirkuitua gehiago, eske lehizek bere garaian boom pixkat eukizenien, igual gehiago estatu mailan moitzaituan Euskal Herrian bertan baino gehiago. Eta guain bultatu dituanean, pixkat zirkuitutun hortan segitzeik. Eta, orduan gure kasua igual ez oso representatiboa. Euki dituken beste taldikin, nola ikusi zetek, batzakiat orokorrin kontzertu lortzeko erreztasune, kontzertutago baldintzak, moitzean jende kantidadie kontzertutea. Nire kasuan bentsat nahiko prekarioa, dana inberdek, eta dana inberdek, eta punto. Kontzertua eta lortzeko eta, hori, hartu, arrazau, gaztetxe guztita eta muturra zartu eta mundu guztiai deitu, dana moitu, eta kaso iteikenak, harrekin zotzeiten zeiatu, baina, aldeken da nahitea, baino 0-0tik, bai. Eta, behintzat, ire talde propioakin, ire proiektu personalakin da zehoze txukuna iteko eta hola, ostra. Bai, estek erresa, keba. Argizio. Bai, zehoze kondizio digno eta gauzak itea iristeko,
errexan nahiko komplikatua, Ez bai, bai. que- Nire kasuan bintzat ala izan dek, bai. Eske adibidez, zapatu hontan Eibarren izen itxean, Eibarreko gaztetxin. Daudan, hiru kontzertu, kalazea, dituguela Bilboko gazte batzuk, metalcore nahiko tekniko jotzei oso nahi ditu. Gero baita izate faltsua, eta ero Misen Abime igual ezautukok. Edek Eibarko tipo bat, Aitor etxek eta bizena, jotzei Animals as Leaders ezautzek, Tosi Nabasi eta rollo hori jotzei be. Estilo hortako zaz. Bai. Ez dit, hola, izena eta bai baino, hola, diskoak tola eituta ez izkiten, Bueno, ez, baina esan edatenek hiru grupazo dituala, en plan, eske, benetan zeteat hiru grupazo dituan, da, 30 pertsona azpiti gatxago da, tio. Bai, ez da. Eta kiston eske- peni mantzian, ze benetan kiston kontzertu izin dituala, da, bat egixe justu kointzididu dikela Gernikan etxene dituen festi horrekin, lekueko beste horrekin. Baina, Aha. joder, tio, Ja, egun berdinen. hiru grupazo dauzke da hain jende gutxi moitzek, peni bat, ezi. Bai, hori kriston pena, hainbeste talde, hainbeste jende ziok, hori, kalidadezko zozer iteiena, baino, ja, ez aldimaek, ja, minimamente ezagunaeken norbait o talde bat o zehose, jendia moitzia, jendia estek moitzen, Kontzertua ziok, eta guazena eta, keba. Gehiago, Oso sartzute homerdek, ez? Mundu bai, hortan. bai, odek, ba, esan dekena, mundu hori asko gustatzen zik eta hori, kontzertu eta ikusti eta saltza hori asko gustatzen ziken zozer, baina bezala da, generalizatzen hola, asko nik uste behintzat, masan fenomeno horrek moitzeikela jendia. Kriston jende pila jungoek etxekize kontzertua, kriston ezagunak elakota, igual, igual ire talde favoritua, o igual ik deskubritu deken zehozer da kristona irutze zeiken zehozer, o ik bilatuken zehozer, ezagunak punto zen, eta inertzio horren barruan, ba hori, San Mamesen etxekize, kristona, eta danak eruak bezala jata, sarrerak hartu zinikan da, nivel hortaino. Hortikan, ia, beste muturreaino, batez arte. Eta hori, ziok hainbeste jende esan dekena, igual festival txikileko, igual hiru taldekin eta hola, baina kalidadezko gauza gitezkien jendia eta hola, eta esan dekena, juteaiz, kriston espektakulua, eta igual hori, 20 pertsona, eta kriston pena, hori, bai, Bueno, hori bai. gatin jendi komentatzeik, adibidez, ezauture gutxi teiala, baino hemendi bueltan ezautzitut berriak, gitarrizketan asmotako bate hori izan zen hasieratik, ez dakit, gaztea edo medio konbentzionaletan ez dauden estilo eta taldea pixkat ematea, ez? Ez dakit, kaparate moduko bat, nik ez dauzkat ez dara kriston jarraitzaile pila, baina, bueno, YouTubeen 600 bat ego bagea, Twitchen beste 600 bat gea, 600 pertsona igual saretan ez da inbeste, baina, bueno, jende berrian heltzeko zea hori mateko asmoakin, ez? Eta gero baita, neu gitarra frikazo da neukelako, eta ni disfrutatzea eta hauetan kriston pila, ez? Aimarrek esateik, behaia directamente nogen ez badao kartelean, ez dala juten. Ez daño, pixkat, hori, esan diken ze hori, bai pasatzekela, bai. Bai. Arrazoi zekak, bai. Bai, guztuan atxio, baina eske, ja, 2 ordu pasatxo gitxik, eta nik uste hemen utzi berko jagola, ez? Bestela, Bale, nekenian. 2 ergo izin nien erein akordagoa, ez? Da, YouTubeko jendire akordaukok nerekin, 2 orduko bideoa ikuste uninen plane de hostia, tipo... Ja, bai. Ba, amaitzeo gauza bat engo jau. Nik ingo jatenaek raid bat preparau, nik nocturnal ingozo hau. Eta ik jose, osea. Vale. Basakiat, txatintza duten danok, naxo duztela ikustie ni basie jartzen da Mikel soleatzen, baino, hori eke baldi maia hau, gauzi ez tegondo jungo, ze... broma aparte, ez da bai eskusa jartzen, egixek, nik basi jartze baldi maiat, denbora lapso hori, behai aliauko zikok, eta beak jotze baldi maik berriz,
zuei directamente bere audizu eta nere gitarri batea jungo zauzte. Orduan, oin nere lutzitzo momentu dek. Eman aurra, jas! Jo nahi Da ber separatzean. Begixe egitxite barkau, begixe egitxite ostra! Vale. Begiak esita inberdio, vale. Bai. Ze joko hola, garbiko zematola, do maiorren joko iu, o... A tomar por culo, ala ingo ditua, por culo hartzea. Vale. Jarrakak. Aitzak. Ja begixe irikin gotxea por culo hartzea. Ostra, begiak irik eta erituan. Eskerrik asko danoi pasatzeatik eta beste bat arte. Oide, Gabon.